Zaintzen etxean ordu luzez dagoena, fabrika baten errelebotan lana egiten duena. Langabetua etxeko andrea edo ikaslea dena, irten kalera zuen eguna da maiatzaren lehena. Gaurkoan hause tokatzen zaigu, itzartze eta prediku. Mikel Gaztea etorriko da, gero Ainhoak segitu. Prekarietate itza nahi dugu, kolpe batez erdi bitu. Itza bakarra izanagatik aurpegi ugari ditu. Itzarte hasi aurretik gaur hemen egon ezin duten gazteekin gogoratu nahi genuke. Bereziki, orain eta etorkizunik ezean kanpora joatera kondenatuak izan diren milaka errefuxiatu ekonomikoekin. Baita langile nazioarteko eguna izanagatik ere, lanean ari diren gazte prekario guztiekin ere, zuekin gaude! Gazteok ez dugu ez orain ez etorkizunik. Ikasi eta enplegu duin bat izango duzue, horixe hitzeman ziguten, eta gazteok ikasi dugu. Horren erakusle akademiko gizekula izan den belaunaldirik prestatuena gara. Haiek, ordea, iruzur egin digute. Ondorioz, edozein enplegu edonolako baldintzetan, langabezia, ezkutuko lanak edo tatzerrira alde egin beharra da ordainetan eskaintzen diguten bakarra. Kleenexen moduan erabiltzen gaituzte, nahi bezala erabiliz eta soberan gaudenean botaz. Horrez gain, osasuna, hezkuntza eta etxebizitza bezalako oinarrizko eskubideak negozio bide bilakatu dituzte. Espainiako konstituzio sakrosantikoak berak ere aitortutako eskubideak geroz eta gutxiagoren privilegio bihurtuz. Ondorioz, gure buruaren jabe eginez emantzipatzea edo bizi proiektu bat eraikitzea ezinezko bihurtu dute. Horra hor, gazteoi eskaintzen zaigun paradisua. Gure eskubideak urratzeaz gain, gure eskubideak defendatzeko eskubidea ere ukatu nahi digute. Rato gangsterra, Rita Barbera, Urdangarin eta gainontzeko lapur kuadrilla impunitate osoz kalean dagoen bitartean, herritarren eskubideen defentsan diharduten kide zein eragileak zigortzen ari dira. Zentzu horretan, elkartasuna agertu nahi diegu azken asteetan atxilotuak izan diren ikasleei. Argi izan dezatela, atxiloketa ez gaituzte geldituko! Ez dugu enplegurik, ez dugu etxerik, baina ez dugu beldurrik ere! Txiez nonbait, hainbat irain ere jasan behar izaten ditugu. Horren muturreko erakusle ditugu, Peiogi Belalde, adegiko buruak, gazteoi aurpegira parre eginez botatako hainbat adierazpen. Behin, kanpora alde egin behar dugula esatera ere ausartu zen. Aberatxekiko morrontzan beti bezain fin, hori xebera esan zuen atzokoan Urkullu lehendakariak. Aurpegia behar da gero, aurpegia behar da gero. Horren aurrean, argi eta ozen esan nahi diegu Gibelaundi jantxoari eta bere morroiari. Hemen kanpora alde egin behar dutenak ez gara gu, ez gara herritarro, ez gara gazteok. Hemen kanpora alde egin behar duten bakarrak, zuek eta zuen laguntxo panameinoak zarete. Herri duin bat eraikiko badugu, zuek bultzatuta
egindako politikek ez baitute lekurik. Gu ez, zuek zarete soberan zaudeten bakarrak. Meteoraren kontra, gazteon eta herritarron egoera kaskarra ez da fenomeno meteorologiko baten ordaina. Hau, krisi deitutako iruzuraren aitzakian, elite baten mesedetan inposatutako politika jakin batzuen ondorioa da. Estatu espainol eta frantsesak bertako zenbait agintariren konplizitatearekin inposatutako neurrien ondorioa argia da. Gutxiengo bat geroz eta beratxagoa, herritarrok geroz eta pobreagoak. Gaztea, emakumea edota atzerritarra izanez gero zer esanik ez. Agerikoa denez, beraz, hemen ez dago brote berderik, eta aziden bakarra, hemen aziden bakarra gutxi batzuen kontu korronteko zero kopurua da. Hori da aziden bakarra, hau ez da krisia, hau iruzur handi bada, iruzur handi bada hau. Gazteoi pazientzia agortu zaigu ordea, nazkatuta gaude, nazkatuta zabor kontratu ez, nazkatuta enplegurik ezean ikasketak luzatzen aritu beharraz, nazkatuta debalde egin beharreko lan praktik ez, behin eta berriz kaleratuak izateaz, lan istripu ez, ustelkeriaz, inolako aitortzari gabeko lan erreproduktiboak egiteaz. Nazkatuta, azken finean, gutxi batzuk gure kontura beraztu daitezen, etengabe sakrifizioak egin behar izateaz. Nazka eginda gaude. Baina Rajoy, Urkullu eta gainontzeko lotxagabek nahiko luketenaren kontra, ez gara, nazkara edota sumindurara mugatuko. Ez dugu zertan miseria eta prekarietatera kondenatzen gaituzten estatu eta eredu uste lauekiko menpekoak izaten jarraitu. Horregatik, inoren zai egon gabe eta inori baimenik eskatu gabe, gazteok bagoaz. Bagoaz estatu antidemokratiko hauekiko dependienteak izateari utzi eta estatu propio eta duina eraikitzera. Bagoaz eredu ustela gainditu eta gure nahi eta beharrei erantzungo dien eredu justu, demokratiko eta parekidea gaurdanik gauzatzera. Bagoaz, finean, orain eta etorkizun duin bat eraikitzera. Hori da aukera, hori da bidea eta batik bat hori da gazteon aukera bakarra. Horren bestez, ambizioz, ilusioz, ausardiaz, beldurra eta bidenabar irriparrea bandoz aldatzera goaz. Zentzu horretan eta amaitzeko periko solagarria handia eta ark esandakoa ekarri nahi dugu gogora. Ez badigute ametsik egiten uzten, ez diegu lorik egiten utziko. Oinak lokatzetan, ekin, ekin eta ekin lanari. Gora Euskal Herria eskatuta! Gora! Gora Euskal Herria sozialista eta feminista! Gora! Nik ere zerbait esangoet, manifa bukatzeko. Dera dela, ezertan sartu aurretik eta familia guztia bizitan dagoela jakinda, lat guztiaren izenean nola ez, Rafa askatu eta izan dadila ezken urtea eskutitzen bidez parte hartzen duela maiatzaren lehenean. Hemen nahi zaitugu! Kostekoa da, berriro ere, herria eskerretan ikustea. Baina benetan alrebesa zarete, porque ez dakit noruntza begiratu zitzekin behar dudan orain. Han jartzea beharrean. Baina, bueno. Egunon guztioi berriro. Bueno, maiatzaren lehena, badakizue, eskakizuna maiganean jarri, gure salaketak egiteko eguna dela, baina gure ustez, laben ustez, bada. Batez ere eta bereziki, sindikatuak, langileen aurrean, konpromisoak hartzeko eguna. Sindikatuak langilei esateko, datorren urteari begira, zeintzuk dira gure lehentasunak, zeintzuk gure konpromisoak, zeintzuk gure asmoa. Eta gurea gau lehenengoa horrela izatea nahi degulako euskal preso politiko eta iheslariekin. Gu badakigu langileen gehiengoa dagoela beraien etxeratzearen alde. Eta ziur gaude langileak batera, guztion aurrera, guztion artean, aurrera urrats bat ematen badugu, prozesu hori azkartuko dugula. Prozesu hori askoz eta azkarragoa izango dela. Beraz, behar ditugulako, hemen nahi ditugulako eta batez ere merezi dutelako, euskal presoak etxera!
iturri.